Hombre, ba, alako paroia daudenean, ba, beti hobeto izate ez, irabazita gero eukitzea. Zuk esan dezun bezala, ba, galdutakoan, nahi dana izatea normalen ba, partidua alik eta azkarren euki, ba, itxura hobi emateko eta hiru puntu kateatzeko, baina bueno, paroia guain tokatzea, nik uste aste honetan ondo entrenatu dugu, paroia deskonektatzeko ondo etorriko, eta gero astelenetik aurrera ba, ja pila kargauta, berriz egurrian azteko, ba, Atletikon kontra jolazteko partidua, ba, zaila izangoa, baina bueno, etxian ondo gaude, eta ber, ba, partidu hori ondo ateatzen zaigun. Bueno, azkenean ba, betiko mon, ba, partidu bat eta gero, ba, urrengo eguna, urrengo bi egunak, ba, beti otezea ez, ba, partidua bueltak ematen eta ba, komentatzen ba, failuak eta hobetzeko gauzak, baina nik uste behin hori ikusita gero ja aurrera beiratu berda hemen astero partiduak egotea, bueno, aste honetan ez, baina normalian astero, eta nik uste garrantzitsua da failotatik ikasia, baina gero ja nik uste garrantzitsua da lare bai azkar zentratzia aurrengo partiduan, ze hemen beti partidu ez partidu, ba, aste ez aste dan aldatzea ez. Hombre, ba, nik uste ba, danak esaten nahi dian bezala, ez egitea esan etxian oso ondo gaude, ez, nik uste irutik irura zitugu eta itxura hona emanez, eta kanpuan ba, ez dugu puntu ikatea, baina bueno, nik uste lehenengo bi partidua bai izan ziala bai Bartzelonan eta Mallorkakoan nik uste neko kaskarrak, baina nik uste bai Levanten eta batez ere beti zen aurkan nik uste itxura hona eman genula. Egitea esan puntuik ez genuen atea eta azkenian azerre tortzea, baina bueno, nik uste gauza txerretatik ikasi berda, baina partidu horietan nik uste gauza honak inditugula, eta bueno, aurra behitu berda, nik uste lehen esan deten bezala, akatzetatik ikasi eta aurra segi.